Ba, elote apakizuela nahi tezian. Zorzen. Mendiganean. Zeran, a ber? Igun da, no. Igun li finte horien. Dako eseko, zeitan igun zabara nazi, ordu bi terdi motu ditu zan. Baie. Kodan joan joan, da zirkulu iten. A zirkulu iten non zutako. Barrukoa zaurea. Baina, hemen emeti basatu, emeti basatu, da igual basatu, emeti sartu. Aitetun duzu izan gutu, redondo inurdu. Haze, azarreak egoten ziren gero? Bai. Hori da, latastala. Bai, ba, eso ez ukar guzin du harroan diartu. Eta zabaldu asko. Baina, zabaldu asko, baina, astirik ez harratuteko, oza, akabetakoa redondoa. Eta gero, bezala da, handi bitartetik, zatik indatzera, zauzi. Eta hori, pagain berrizetan zan? Arean, pagaiten zan? Ez du pentsetan, eh? Osea, bera, fetxe haute zan, ze izin duzu idea bagi, idea behar buzu edo zinen fetxeta, idea itena galdu. Arbole, modun, arbole podo bizu bera fetxan, idea behar bizu, eldute. Eta ze gase baiten zan, Irea? Igitiaz asko. Igitiaz. Bera, bulta moten eko dañeaz. Baina, kodaina, bedarra baiteko kodaina gazez? Ez, egoten zan beste kodaina... Ba, forteagoa, forteagoa. Laburragoa da... Ba, laburragoa eta forteagoa. Forteagoa.